Balorazioa positiboa da eta ni usteet azaltzen du, nola beste indikadore txikiagoak esaten zutena, egia dela, hau da, nola Nafarroan aktibitate ekonomikoa indartsua dago, nola gai batzuetan estatuko baino indartsuagoa oraindik, argi eta garbi, eta nola hor bretxa hori lehen trimestrean ikusi genuena, bigarren trimestrean oraindik handitzen dela, hori azpimarratu behar dugu. Eta alde hortikan baita ere ikusten dugu nola enplegu mailan gure hazkundea baita ere indartsua da, eta hori nahi dugu lotu baita ere enpleguko kalitatearekin, ez? Baina gaurko balorazioa nola ez, positiboa da, zergatik azken finean daukagu ekonomia gora doala, daukagu enplegua gora doala, eta daukagu enpleguaren kalitatea baita ere gora doala. Baina hori bakarrik gogoratzen diguna, hori lana asko dagoela egiteko, eta prudentziaz eta lanean beti bezala jo egin behar dugula, ez?